Atzaldeon, danoi, entzuten da bai. Atzaldeon danoi eta ondo etorri Markina Xemengo uni frontora. Okela eguneko egitarauan barruen, bigarrenez, helduen trikitilari txapelketi antolatu dau, jai batzordiek, udalak eta hainbat herritarrekin alkarlanien. Gaur kontan 8 bikotek hartuko dabe parte txapelketan, eta bikote bakotxak 3 pieza joko dauz. Horretarako aukeran 2 multzo eukidabez, lehenengo aukeran, trikitixa harin-harine eta rantxera, bals edo popurri edo naste bat aukeratu aleben, euskerazko berbakin eta gehienez 5 minutuko. Eta bigarren aukeran, porrusalda bat, fandango bat eta rantxera, bals edo popurri bat, euskerazko berbakin eta gehienez 5 minutsuko. Hasi aurretik ohar pare bat, emotie toketa jate, batetik aretuen edo frontoien ezin da erre, orduen aguantau pixkat. Bigarrena, taberni ezabalik egongo da txapelketiek iraun bitxartien, baina kontrolau soinuek, zezarata gehiesegi einezkero, tabernie itxiko litzake, trikitilarixen onerako. Eta 3. oharra, bikotiek euren jardune amaitxu arte, hau da, 3 piezak jo arte, saiatu movimentu larregi ez eitzen eta komunerako eta tabernarako osterak, bikote batetik besterako trantzizioietan eitzen. Horretarako antolakuntzako petodun lagun batzuk egongo die hor, eurek egongo dizuei laguntzeko edo gidatzeko lanetan. Eta besterik barik, sosketiek erabakitzeko ordenaren arabera, aurkeztuko dutzu edaz, gaur parte hartuko daben 8 bikotiek. Lehenengo, Xavier Malbadi eta Ander Malbadi, albizturtik. Bigarren, Ander Blasko eta Jonander Razkue, sopelatik eta getxotik. 3. Edurne Iturbe eta Oiana Irastorza, urretxutik eta oihartzundik. Jose Luis Garmendia Laja eta Eugenio Gizasola Lutxurdixo izango die 4. Honek Askoitxitxik eta urretxutik datoz. 5. Mirari Azkune eta Intzaneak Errebeina izango die, Etxebarritxik eta Eibartik datozenak. 6. Julen Alonso eta Eneritza Ulestia, Oriotik eta Zaraustik. 7. Jone Uria eta Julene Otegi, Eibartik eta Mungitik. Eta 8. Xabier Etxaniz eta Ainara Zaizar, Aizpurutxotik eta Aiatik.